batzuek pentsatzen duten, istripoen dela, iaia 33 urte gertatutakoa izan dela, ja han sano daudela eta errektitatea jundala, eta hori ez da horrela. Ze mendeak pasa behar dira, ez? Hango giroa osasuntsua izateko. Bertako jendea bizi da eredu kutsatu batean, beraiek jaten duten guztia, edaten duten guztia, esnazten duten guztia kutsatuta dago, errektitateaz beteta dago, eta ikusi dute oso kaltegarria dela beraien osasunerentzako. Gizatalde sensibilena da aurrak dian, beraiek zuzenduta dago gure programa. Etorri dira 2 hilabetez, beti etorri dira San Juanetik, abuztu bukaerara. Bera etorri izanean, zeukan adin minimoa zela 6 urte. Eta hasieran, pixka nire anaietani jeloskor geunden, baina orain oso moldatzen gira. Ezagutu dugu beste kultura bat, beste hizkuntza bat, eta beste bizitzeko modu bat. Eta ere hola, daukat beste nahi bat bezala, eta oso ondo eramaten gara, eta oso onuragarri izan da. Gertuta dago hemen, gure hilabete bat hemen pasata, bere sistema immunologikoa hobetzen juten dela eta sendotzen dela. Eta horrek egingo duna da, aurrerantzean gaixotasun gutxiago garatzea, ez? Baina gaixotasun larriak, minbizia eta horako gaixotasunak, ez? Aurra hauek ez doaz, terpe batera ez dira udaleku batzuk, baizik eta familietara datoz. Eta, pensatzen du asko zabergarriagoa dela, eta ongi arazia handia ingo diela gehiago gure familietako maitasuna jasotzea, elikaduraz aparte, ez bakarrik leku batean egotea baino, ez? Oso polita dela eta oso ondo asko rekomendatuko nukela, baina ere beste aldetik hasieran pixkat zaila dela eta gogoa jarri behar zaiola, ze aurrak oso txikiak dira, ez dakite gure hizkuntza eta kostatzen du pixkat, baina gero ja pasa direnean familiako beste bat bezala eta oso polita da. Alde batetik zaila dela, emozionalki asko implikatzen zea eta gauza asko gertatzen dira, baina beste aldetik oso baikorra dela eta oso positiboa dela eta oso aberasgarria dela familia batentzat harrean hartzea haur bat, ez?